Abenduan 3an, Euskararen nazioarteko eguna da. Ze kolore deko Euskarak? Osnarketa partekatu bat egitereko deia luzatzea nahi dugu. Halako bural parte hartzaileetan zeure ekarpena jaso gura dugu. Euskarak zer kolore dekon galdera erantzunez, gure herriaren aniztasuna islatu nahi dugu. Aste honetan jasoko diren ekarpenakaz, elkarlaneko dinamika bisual bihurtu gura dugu. Uxue Egia ilustratzailearen eta Maite Lopez eta Aroa Blanco artisten eskutik. Abenduaren 3an bertan, arratsaldeko 6:30 San Agustinen aurkeztuko da jendaurrean mosaikoa. Eta ospakizunakaz amaitzeko, abenduaren 4an, San Agustinen bebai, arratsaldeko 7:00 Arestian lagun ikuskizuna eskainiko da. Gabriel Arestiren heriotzaren 50. urteurrenaren inguruan sortu izan da omenaldi literario musikala. Euskara guztion artean eraikitzen dugu. Euskarak kolore asko izan ditzazke. Egin euskaraz.